Kaixo, Aito! Kaixo, Jeni! Zekur zaula! Ondo, lanpetuta baina gustura benegotik egin da zu ezagutziekin, ez ginen ezagutzen. Nire bebai, zukete gulteko gogoan nukan. Hementxe dago. Aito, oinetikoa, Oinatia da bida. Eta nolatain hasten zinen, zenba munduan mugitzen edo. Bueno, niri, beti gustatzen zen zinema ikaragarri. Txikitan, denporanean nintzen pelikulak ikusten, lagunekin hitz egiten, baina kontuaten nintzen, lagunak ja pelikula hasten zutenien, nik pelikula hori buruan neukala lagun pila bat. Eta orduan, beti da nik gogoa pelikulak ikusteko eta pixkanaka pentsatzen hasi gintzen egual nahiko neukala probatu zerbait. Beste ikasketa batzuk egin nituen, enpresagintzakoak, baina aldi berian, moda zeuden ikasketa horiek ez da, lehen eta orain nire, baina zinemako gogo hori beti neukan, eta bueno, probatu nuen, zine eskola batian hemen, Urnietan zegoen Zarobe eskola. Zarobe. Eta gantxe ezagutu nituen Moriartik ideak, eta gaurraino handik abiatu nintzen zinema gintzen. Joizten bainukin egon zinen, ez? Jose Marikin, Jonekin, Xabirekin baita, Xabi Berzosarekin da Jorge Jimunarekin elkartu ginen. Bueno, orain bat, eta gero beste hainbat lagun, gero zinema dedikatu dianak, hainbat esparrutan, soinu teknikariak, ekoizleak eta bat. Eta baina batez ere taldea sortu genuen 5 horiek. Eta gero Moriarty sortu genuen, ja enpresa moduan edo handik urtebetera, eta hor ja sartu zen bazkide berria zala Asierratxa. Asierratxa, bueno, musuan niba Moriarteko guztiei. Nik egota dekete. Zein izan zen zuen lehenengo proiektu hola nabariena edo izan dezako. Zaila da zati ez da, azkenien proiektu bakoitza bere garaian aukeratzen duzunean o martxa jartzen denean nabaria zerbaitegatik ez da. Baina igual, esango nuke, tercero B laburra agian izan zen labur batzuk egiten ari ginen, eta tercero B laburra izan zen igual pixkat lagundu ziguna edo pauso bat ematen. Ez da erabak ginen hor, ja beste baldintza tekniko batzutan, historia Josimaina zen eta asko gustatzen egun, horre izan zen apostu bat egitea, gauza on bat egiteko teknikoki eta gidoi aldetik, eta erakusteko balio desan, pixkat erakusteko zer egiteko garen, ez da, zer egiteko gai garen. Eta hortik, bageroia, hasizian beste proiektu ezberdinean, laburra, baina dokumentalak, eta baita animaziozko beste proiektu batzuk hori inkarguak izan ziren. Eta dokumentaletan, hor daude Bhutan Secret, Sahara Marathon, agian dokumentaletan, zarata gehienetan zuena do, Lucio izan zen. Lucio izan zen dokumental bat, personaje bat, kriston personaje izukan, protagonista moduan, eta historia ikaragarria zen, eta horrek edo bultzada bat eman zigun, ez da, bultzada nitza, baina bai, ez da, foko bat jarri zuen bizkat hau egiten nahi dira, ez da. Eta gero, proiektu, azken urteetako proiektu potoloena nik usteot, bentzet ezagunena hasien Loreak izan zela. Loreakek, 80 egunen nintzen horretik, Jose Marita Jonek zuzendua, eta Jonen historia batetik abiatuta, eta hor bai hon zan jauzi bat fikziozko luze batera, estrategikoki agian izan zen jauzi oso importantia, baina Loreakek nolabait edo niretzat ordezkatzen du edo aragitzen du Moriartyren azkenen gurtetako ibilbidea edo, ez? Eta gero hor handia etorri zen, oraindik agian ibilbide hori handitu edo egin zuena ez dakit, baina agian jendeak ezagutzen gaitu, lehenengo aldiz entzun zuen jende normalak hitz egiten gutaz Loreakekin, ez da? Moriartytaz esan nahi dut, Leheno komentatu dezu animaziozko eskaerak egin izan duzutela. Zer nolako eskaerak dira hori? Bueno,
guk garai batian, azkenean gure zerbitzuak ziren baita eduki garatzaile zerbitzua dauda gidoiak idatzi, zuzendaritzan ere ibili, edukiarekin lotuta, ezta? Historiarekin. Eta zentzu horretan, hor aukik egin nolako fase bat edo, Jose Mari eta biok, Dibulitun eta Irusoinen ekoizpen batzuetan parte hartu genuela, zuzendari moduan, hau da. Nik Gluck eta Cristobal Molonen zuzendari izan nintzen Inigo Berasategirekin, Inigo Berasategire da beste zuzendari bat, Dibulitunek, Dibulitunetik, Dibulitunen bidalian, Dibulitune ordezkatze zuena, zuzendari negozu gehiago animazio ardura duna dana, ezta? Eta hori animaziozko pelikulaten funtsezkoa da, ezta? Eta gu gehiago enkargatzen ginen, nolabait edo gidoia eta gidoia nolabait horren tutoreatza eraman eta zuzendaritza eduki aldetik, ezta? Eta Jose Marik, nik Gluck eta Cristobal Molon egin dut, eta Jose Marik egin zuen Supertramps. Beak garatutako gidoi batetik abiatuta. Pensako gara, handia, filmoa, zebateneko kuriositate badakat. Dokumentatu nahi, bale, baina gauza bat jakin nahiko nuke. Handiak, jai eta Jose Maria zuzendariak ez, eta lana daukazu. Bueno, dokumentatu zara, baina agian ez nahiko. Zea, handian zuzendari Jon eta biok gara. Jose Mari. Naiz zutatzeko, egia da, zuzaga jaia ba. Bueno, ez que hanbeste entrevistak egin izena gozua. Ni handia. Zuzendaria eta nola eta egan zenun historioa erosten duten Jonek eta zure. Jon eta biok, azkenean, Jon historia hau Jon aspaldik zer egin historianek, izarreneko lukela egin, txikitar jote zanien ikastoratik, joan zanien ikastoratik Santelmora, handiaren historia, handiaren kapela, eta horrek uste zuen. Eta, aspaldianik zebilen, guk ideiak botatzen jo gure bileretan, eta aspaldian ez egin ideia horrekin ez zerbaineko lukela egin, eta azkenean urte desentetan kaso ez egin eta gero kaso egin ginen urte batian, eta garatu zen historia bat, Andoni de Carlos gidoilariakin batera, ze Andoni de Carlosek bestalde, Andoni de Carlos gidoilariak bestalde beak garatu ezukan handiari buruzko beste historia bat, kasu honetan marazki zidunena, ezta? Orduan, nolait fusionatu edo egintzen, Andoni ezagutzen genuen, Andonirekin hitz egin ja, nolait jo bi bideak edo fusionatu bezala egintziak, eta gidoian ibili ginen, Andoni, Jon, Jose Mari eta Laurok. Eta, nola sartu, ni Moriartik idea naiz, eta, gu rotatzen joaten gara, batzutan batek eramaten du historia eta beste bat elkartzen da horrera, eta rotazio horretan, niri tokatu zitzaidan, eta Jonek ekarresolako historia beha izan behartzen zuzendaritako bat, eta, niri motibatzen zidan handiamoko gauza bat egitea, agian inusentia ginalako, horako gauza baten sartzea, gero mila arazo ditu, eta hori, baina iraganeko historia bat, aldoi bat badaki zer, ez daki zer. Eta hola sartu nintzen, eta hola xe. Eta logeakeko kasuan? Logeakeko kasuan, Jose Marik garatutako historio bada, eta gu Moriartin azkenen talde lanen egiten dugunez lan, momentu batean Jon eta ni sartu ginen baita gidoi horri da buelta bat ematera, ez? Eta orduan, Jose Marik batez ere garatu duen gidoia da, baina, gu nola gure pintzelak eman genizkion, eta 3 hartzen gara zehar moduan, ko gidoilari moduan.
Eta hor, Jon eta Jose Mari Gontzia zuzendari, eta ni egon nintzen pixkat itzalean ekoizle eragile moduan edo, Jose Mari Egondan moduan baita handian, Jose Mari Egonda baita ekoizle eragile, gidoilari eta baita edizioan buru belarri pixkat historia, edizioa indartzeko, ezta? Orduan, talde lanean egiten dugunez beti lan, hori guretzako prozesu normala da, kanpotik begiratuta agian ezain normala ematen du. Esan dezun bezala, hortatzen joten zerata proiektu bakoitzak, baina beti elkarlanean zaudete, ez? Bai, hori da, gu beti bat ez badago edo bestia horre zuzentzen edo, atzian dagona pixkat, azkenien indartzeko proiektua behar duzu hainbat ahots. Batzuk oso onak direnak, genio batzu dianak, agian behin bakarrik egingo dute. Baina guk hona ikasi dugu beti, eta gure borrokekin, gure azarrekin, gure postasunekin, ia 20 urte pasatak ero jarraitzen dugu. Egin bozten nukazuk pelikula bat? Bakarrik? Ez dakit esaten. Ziurrenik pelikula asko gustatuko balitzait. Proiektua asko gustatuko balitzait. Aukera ongo balitz. Eta adibidez nire lankidiak ez balukete nahi. Ez dut esaten ezetz. Animatuko nintzatekela uste dut agien inusente bat ere banetzelako gauza askotan. Eta hasieran animo horrek eramate zaitu gero batzutan igual pixka esatea azkarrak izan nuen, ezta? Eta, zentzu hortan nik badaukat, goze hori daukat, eta gustatuko litzake. Baina aldi berian nelankidiak lagunak dira, gure mobila ditugu eta hori beti, baina beti behekin egin dut lan eta sentsazio esango zen, pentsatzen dut oso harraroa behar gabe egitea, ezta? Agian ez balukete nahi egin ko zuzendari moduen, bai nahiko nuke aukitzia atzian itzan moduen edo pixkat iritzia eta apoioa eta ematen eta ez da. Eta bezalazu, zer montatako pelizkula gustatzen zakizu ikustea? Ni danetik, ezka ni oso zinezalian ez. Ni etxean, esaten ere, ez da nekatzen, ez naiz nekatzen. Gainera, azkenengo urtietan uste dut, zaletasun hori areagotu egin zen. Nire lagunak, Moriartikoak azkenean, gure artean elkarra elikatzen gara, ikusi duzu hau, ikusi duzu bestia, eta hortaz gainik, sortea izan dut, Mondragon Universitatean egon naizela irakasle moduan lanean, ikusentzunezko zean, graduan, eta hor, jende oso, interesantia ezagutu dut, jendea asko dakiena, eta askotan gomendatzen dizu, ikusi zazu hau, ikusi zazu bestia, eta ni bai gogoratzen dut, adibidez, garai hor ere ibili nintzanean, hasi nintzanean hor, nentoren pixkat erretan moduan, nekatuta, zinemarekin, eta egia esan oso ondo etorri zitzaidan denbora hartu, distantzia bat hartu, eta balorean jartzeko edo zinema gintzen. Bapati entortzen zu, ez dakit, barango lagunak, Agustin edo Goio bat, edo Jose bat, edo Amaia bat, edo Iera bat, eta zatzeko, ikusi duzu bestia, eta nola edo, ez dakit, freskotasun batetik edo balorean jartzen dute, azkenien hori ari zarelako unibertsitatean, beste hori ere erakusten, da unibertsitateak baina ematen dio, ez dakit, nola edo solemnidade bat hori, seriotasun bat. Orduan, hori etapa hori, etapa horrek edo pixkate nire beste alderdi horrek ere asko lagundu dit. Asko, alde batetik konfidantza hartzen zure buruan, autoestima pixkate ere hartzen, eta serio hartzen edo baita, eta zaletasuna indartzen zinemarekiko. Nolako irakaslea izateko sentsazio hori?
irakaslea izateko nik uste dut beretan kuriosoa izan behar zarela, hau da, jakin nahi aurki behar duzu. Ezin zarela ebili, nik uste dut esango nizuke hori bizitzako arlo guztian, zuzendaritzan dudabarik pelikulak egiterakoan, historia bilatzerakoan, personaje zea egiterakoan bilatzerakoan. Irakasle lanetan ere esango nizuke, irakasleak baduka ikaslearekiko suposatzen da holako jakituria plus bat, ez ni zuregan natorra erakustera, baina konturatzen zara askotan ikasleak gehiago jakin dezakela zu baino gauza batzutan. Kontu teknikotan, adibidez, gaur egun gazteak, 20 eta gutxi urteko gazteak daude oso zailduak, oso prestatuak, ezta? Orduan horrek ere pixkat uzten dizu hankak lurrian, ezta? Zuk iristeza baina guk gure lanetan eta askotan alderdi teknikoa, kamara, soinua eta hori beste batzuk egiten dute. Guk esan aldiegu, hola nahiko nuke eta bestia, baina kamara erabili, soinu erabili, beste batzuk egiten dute. Zuk ez duzu trebesia askorik horretan. Gazte hauek ikasleak ikusten duzu badutela trebesia. Horrek egon nolabait jartzen dizu pixkat errespetu zero begiratzen diezu, ez da ez momentu. Eta orduan zu saiatzen zara, zuk behai baino gehiago jakin dezakezun horretan edo behik kompletatzen, ez? Bale, ontaz badakizu, baina kontutan hartu hori bezain importantia edo gehiago, hau dala, ez? Eta hori indartu, eta hori zentzu horretan intensoa da, eta batzutan momentu txarrak pasatzen dituzu, baina egia da aldi berian rekompensa oso handia da, ikustezunen ikasleak oso guzturak egitea da. Bueno, ikusten dugu jakin-mina azaltzeko gogo handiak dituzula. Ni bezala, nire zenean asko erakusten ditu. Dudabarik. Eta, dugu esan, zenean zuetzako niretzan bat, baina kultura da zenean. Dudabarik. Niretzako dudabarik, kulturaren parte da zinema. Kultura niretzako da pertsona bat janztea. Barrutik janztea nolabait ez. Referentziak hartzea, historiak sentitzea eta ulertzea. Zuri pelikula gustatzen zaizunean, ez da pelikula ona dalako bakarrik. Porque igual beste ategitzea gustatzen pelikula hori. Zuri gustatzen zaizu pelikula hori, seguramente pelikula horrek hitz egiten dulako nolabait ere zutaz. Osea, zuri buruz ari dalako. Gauza batean hau bestean konektatu egin duzurekin. Eta horren laguntzen dizu pelikula horrek, pelikula zinemak eta kulturak, izan musika, izan literatura, izan antzerkia, izan dantza, laguntzen dizu edo nire ustez, niri entzet horrela munduik, pixkat txoat hobeto edo ezagutzen zure burua, eta zigurenik baita, ez dakit, pertsona kompletoagoa edo egiten, hola sinisten dut nik. Nik uste dut, gizakiek derrigor behar duela kultura ez entretenimendurako. Gizaki moan oso sentitzeko. Kultura gabe, nik ez dakit nuen hongo ginean. Ni badakit ez nintzala, ez dakit bizirik hongo nintzan ere, ez? Eta hongo banintz, niko triste izango nintzateke. Ordan, esateko moduan hau kultura niri dana eman didala, nik maite dut, ez dakit, historia narrazioa eta, ez dakit, ezaren gainetik ez dut esango, baina parean. Bueno, ikusten dugu, kultura maite dugu, benetan maite dugula, eta nik esan behar dut, mila esker etortzeagatik benetan aitor. Bueno, eskerrik asko zuri, oso guztu dago naiz. Eta bilaliko dago musu handi bat gure ikuslei. Musu handi bat eta laster arte. Aio! Aio!